Bada, euskerak izena ematen dion herriarena. Euskal Herriarena zabaltzen ahal dela gaurko ekimena. Hiztegi juridiko parlamentario hau gure herriko elkargo eta udaletza nagusen izenean zorionak eta eskerrik asko. Gorestea. Batasuna alde, bai, baina aldi berean gure Euskararen alde bat egin dugu terminologia parlamentarioa batuz. Eta bat egite horrek esan nahi berezia du. Lehen aldia dela kasuna. Eskerrik asko. Gracias.